Egun da ongi etorriak. Gaurko Gobernu Kontseiluak hartutako hainbat erabakien berri emango dizuet. Alde batetik daude Errepideetako Departamentuan hartutako erabakik eta gero beste alde batetik ere bai hainbat izendapen. Errepideetako departamentuekin hasiko naiz. Hor dakizuen bezala, alde batetikan hiru obra nagusi dira legealdi honetan egingo dianak, edo behintzat gaur onartutakoak. Alde batetik Azkoitia Urretxu arteko errepidearen hobekuntza, dakizuen bezala Gipuzkoako Foru Aldundiak alde batetik konpromiso bat hartu zuen Urola erdiko herri horiek konektatzeko Gipuzkoako biribilgunearekin, eta gobernu akordioaren barruan sartutako konpromiso bada, eta beraz hiru fasetan egin behar den obra horri hasiera emango zaio, eta lehenengoa da Aizpurutxoko inguru hori, hori da gaurko Gobernu Kontseiluak onartu duena, eta esplikatzearren, hor dakizu Aizpurutxoko inguruan oinezkoak eta ibilgailuk batea juten diala leku beretik, eta orduan hor egingo dana alde batetik handa erdiko benta eta Ibaiondoko tarte horretan errepidea mendi aldera eramango da, eta hor oinezkoentzako bideska aterako dugu, espaloia deitzen nionik horri, baina Oiarbide diputatu handerak esaten zen espaloia baino gauza hobea dela. Hor berezi egingo da oso modu nabarmenean ibilgailuen eta oinezkoen bide hori, eta hor hobekuntza handia izango da batipa segurtasun ikuspegitik, eta gero ere bai Aizpurutxoko baserriaren parean oinezkoen ibilbidea ibaiaren beste aldea pasako da, eta hor zubitxo bat eraikiko da beste aldera pasatu ahal izateko. Obrak 2020 urtearen hasieran hasiko dira, proiektuaren aurrekontua 351.000 eurotakoa da, eta 4 hilabeteko exekuzio epea dauka honek. Honez gain, badakizu Aizpurutxoko proiektu honez gain beste bi ere badaudela, alde batetik izango litzateke errebueltak hobetzea, eta baita ere noski bi errei dauden honetan 3 erreietara pasatzea, baina bi fase horiek beranduago etorreko dira. Hori Azkoitia Urretxuri dagokionez, badauzkagu beste bi egitasmo ere gaurkoan onartu direnak, alde beste bigarrena izango litzateke Meagako kasua. Meagatik egunero 2.300 ibilgailu pasatzen dira, baina negu partean badakizute, itsasokoen batak diala eta kostaldeko errepide hori itxi egiten da, eta beraz Meagatik ibilgailu asko pasatzen da. Hor segurtasun arazoak sortzen dira, ez dago leku asko bueltak emateko, errebuelta emateko eta bar, eta gainera ez dago autobus geralekurik. Orduan hor biribilgune bat proiektatu da, eta biribilgune hori proiektatzearekin batea alde batetik oinezkoentzako hobekuntza nabarmena egongo da, baita ere segurtasun ikuspegitik errepidea zabaldu egiten da, eta 3 geraleku berri egiten dira autobusentzat. Horrek dauka aurrekontua 587.660 eurotakoa, eta 5 hilabeteko epea dauka obra honek, eta orain hasten dugu desjabetzen prozesu guztia. Beraz, segurtasun ikuspegitik hori ere pentsatzen dugu berri ona dela Gipuzkoarentzat, eta bertatik pasatzen diren guztientzat, eta gero 3. egitasmo bat ere badaukagu, eta kasu honetan Mutrikuko irteera, Mutrikutik Ondarrora joteko bide horretan ere bai, hor dagoena da biribilgune erditu bat, biribilgune zatitu bat, eta segurtasun ikuspegitik horrek ere bai, zailtasunak sortzen ditu zergatik, autobusak buelta eman behar duenean 2 errailak hartzen ditu, eta horrek oztopatzeaz aparte, trafikoa oztopatzeaz aparte, noski segurtasun ikuspegitik ere bai arazoak sortzen ditu, eta beraz hor benetako biribilgune bat sortuko da, eta horri egitasmo horrekin beraz segurtasun ikuspegitik ere bai hobekuntza nabarmena izango du. Proiektuak 418.315 eurotako aurrekontua du, eta 3 hilabeteko epean jarriko da martxan, eta obra aurtengo udazkenean hasiko da. Hori departamentu honi dagokionez, alegia errepideen atalari dagokionez, eta gero ere gaurko Gobernu Kontseiluak hainbat izendapen onartu ditu, eta hoien berri emango dizuet. Alde batetikan Giza Eskubideetako eta Kultura Demokratikoko zuzendari berria izendatu du gaur Gobernu Kontseiluak. Jon Gambra jauna da, Mutrikuko semea, bera politika eta administrazio zientzian graduatua da Bartzelonako Pompeu Fabra Unibertsitatean, eta politika eta programa publikoen ebaluazioa masterra du Madrilgo Complutense Unibertsitatean. Jon Gambrak Mutrikuko udalean, Gipuzkoako Foru Aldundian eta baita ere Gipuzkoako Batzar Nagusietan esperientzia zabala du, eta gaur egun Eusko Alderdi Jeltzaleko Gipuzkoako lurraldeko bizikidetza arduraduna da.
Eta beste aldetik, beste izendapen bat ere eginda, kasu honetan Jonander Azpioz jaunarena, bera Landa udalerrien garapenerako zuzendaria izendatu da, ekonomia sustapeneko, turismoko eta landa ingurureko departamentuaren barruan. Bera lehen hezkuntzako espezialitatean diplomatua da eta aurre hezkuntzan gradua du. Eta Aiako udaleko zinegotzi izan da eta lehen sektoreko gaien arduraduna izan da Gipuzkoako EAJ-PNU-en. Hoiek beraz gaurko berrik, gaurko gobernu kontseiluari dagokionez. Gazteleraz labur-labur, nos decía que por una parte teníamos decisiones en el ámbito del Departamento de Carreteras. Aquí teníamos principalmente una decisión que tenía que ver con los proyectos estratégicos de la Diputación Foral de Guipúzcoa y con el compromiso adquirido entre el Partido Nacionalista Vasco y el Partido Socialista para llevar adelante el proyecto de unir Urola Erdia con el Hospital de Zumárraga y, por supuesto, con la Rotonda de Guipúzcoa, ¿vale? Es un compromiso que hayamos adquirido y, por lo tanto, damos cumplimiento a eso con el inicio de las obras, que tiene 3 fases. Empezamos con la primera fase, que es la zona de Escurucho. También hablaba de una nueva obra en la zona de Meaga, teniendo en cuenta las dificultades que hay en esta zona, sobre todo en invierno, bueno, pues van a aumentar la seguridad en la zona, también la creación de nuevas paradas de autobús y también en la salida de Mutriku hacia Ondarrua una nueva rotonda que va a dar mayor seguridad a la rotonda o a la media rotonda existente hoy en día. Por otra parte, también daba cuenta de los nombramientos que se han aprobado hoy. Por una parte, el nombramiento del nuevo director de Derechos Humanos y Cultura Democrática, Jon Gambra, y por otra parte, el director general para el desarrollo de municipios rurales, Jonander Azpiroz. Eta honekin, xehetasun gehiago nahi baldin badezue edo galderarik baldin badezue, erantzuteko prest. Bai? Sí, Eider, yo sí te pediría que en lo que es la obra de la Guipúzcoa 631 detallaras un poco más en qué va a consistir esta primera fase. Vale. A ver, con respecto a la primera fase de esta obra 631, ¿vale? Bueno, os decía que había 3 fases. La primera es la zona de Espurucho, la segunda, mejora de las curvas y, por otra parte, también pasar de 2 a 3 carriles. En este caso, la zona de Espurucho, lo que vamos a hacer es lo siguiente. Bueno, en la zona entre Erdicoventa e Ibaiondo, la carretera que hay se va a desplazar hacia el monte, ¿vale? Se va a desplazar hacia el monte de manera que la carretera va a ir más hacia la derecha y se va a separar bien lo que es la zona peatonal de la zona de los vehículos, porque hasta ahora comparten el mismo espacio, ¿vale? Entonces, por lo tanto, desde el punto de vista de la seguridad va a ser una mejora muy importante, ¿vale? Por otra parte, también lo que se va a hacer es, en el caserío de Espurucho, se va a hacer un paso peatonal en el otro lado del río, y para lo cual se va a construir un nuevo puente, ¿vale? Yo creo que fundamentalmente, bueno, lo que se quería con eso era, bueno, pues, incrementar la seguridad y, sobre todo, bueno, pues, en lo que hasta ahora ha sido norma, es decir, que compartan espacio peatones y vehículos, bueno, pues se pueda corregir. Sobre otra cuestión, por favor, después de la adaptación en Álava y en Vizcaya de las normas para que se apliquen las devoluciones por maternidad y paternidad, yo no sé si la Diputación de Guipúzcoa tiene alguna novedad más respecto a lo que nos comentó ya la semana pasada, si está más cerca de que sea una realidad también en Guipúzcoa, ¿cómo está el asunto? Hoy en día se está estudiando la cuestión, se sigue estudiando la cuestión. Yo os comenté cómo tenía dificultades técnicas y jurídicas importantes, ¿vale? Se va a celebrar una reunión de la comisión del órgano de coordinación tributaria y ahí se tomará una decisión conjunta para los 3 territorios, ¿vale? Pero desde luego desde aquí se está siguiendo, se está estudiando a ver cómo se puede dar una solución definitiva a esa cuestión. Yo creo que la novedad sobre todo es el órgano de coordinación tributaria. ¿Vale? Bai, horri dagokionez, nik uste gai horri dagokionez, amatasun eta tasun kasuari dagokionez. Orain arte bezala jarraitzen dugu aztertzen bai juridikoki eta bai teknikoki ea horri nola ematen diogun irtenbide egoki bat, bai, eskaerak badaudelako eta horiei irtenbide bat eman nahi zaie, borondate hori badago Gipuzkoako Foru Aldundiaren aldetikan, eta orduan irtenbide egoki bat eman nahi zaie, baina baita ere juridikoki noski helduleku badaukana. Berria zein da, koordinazio batzorde hori bilduko dela eta hor 3 lurraldetarako hartuko dela erabaki amankomun bat.
mintza saiakera hori egingo dela. Bai? Baina berriro diot, gauzarik importantenan ikuste dela borondatea egon badagoela, baina juridikoki ondo heldu nahi zaiola gaiari. Ba, hilabete honetan okerrez balen manago bilduko da, baina datarik oraindik ez daukat. Beste kontu bat. Hernaniko zaharretxean Andre bat jasadun eraso dela eta beste kezka sortu da, ez da eragozpen handia dituzten gauzobek. Segurtasuna nola handitu, nola mugatu inberdan sarrera, bestela antolatu berdan, gogoetarek egin dezue aldundi barruan gertakari honen inguruan eta segurtasuna handitzeko moduen inguruan. Horren inguruan gaur goizen komunikazio bat egin du Gipuzkoako Foru Aldundiak, okerrez balen manago, eta nik uste lehenengo gauza egin beharrekoa dela gaitzespen irmo bat gertakari honen inguruan, ezta? Hortik aurrera, nik uste dut kokatu behar dela gauza bere horretan, alegia erabat ezoiko kontu bada, baina noski hori ere aztertu egingo dugu eta irtenbide egoki bat emango zaio, baina erabat ezoikoa da gertatu dana. Eta nik uste horretan kokatu behar dela, bai. Jarrera horiek zergatik ematen diren ere bai, pentsatu egin beharko dugu. Hortik aurrera, noski aztertuko da eta ikusi zer egin daiteken etorkizunean horrelakori berriro ere ez gertatzeko. Bien, la Diputación Foral de Guipúzcoa, si no me equivoco, ha comunicado ya esta mañana, bueno, cuál es la posición con respecto a este tema. Yo creo que lo principal, sobre todo, es rechazar absolutamente, bueno, pues este suceso que ha ocurrido. Yo creo que hay que situarlo también como una cosa absolutamente excepcional, es decir, bueno, pues no ha sucedido en otras ocasiones, ¿vale? Es un suceso absolutamente excepcional. Nos debe llevar a pensar por qué suceden este tipo de cosas y, por supuesto, también se reflexionará al respecto para evitar que este tipo de cuestiones, de sucesos, puedan volver a ocurrir en el futuro. Pero, insisto, yo creo que hay que tomarlo como es, como una cuestión excepcional. ¿Vale? Besterik? Oso ondo. Edozein kasutan, oharrean, pasako zezuen oharrean ere bai, xehetasun gehiago ere edukiko dezue, bai? Gai bakoitzarekin, hemen aipatutako gai bakoitzarekin xehetasun gehiago ere edukiko dezute. Eskerrik asko danoi. Egun on izan.